Fecha más cero y tendrás el manillo de la. Barcate, hombre. Baina etxetik egin behar gara. Eta inora? Hau txizera. Baina lehenago, afaldu egin behar dugu. Ah, ah, hamen lagundu, mesedez! Zer gertatu zaizu? Ba, hemen miatu dut. Ba, lasai. Betel, zentzuk dira hauek? Ez du garrantzirik, utzi batean. Baina zergatik daude hor? Merezi dutelako. Zer egiten duzu hemen? Zer ari zarete egiten? Ba, hemen deskantxo egiten eta deitzen digutenean berriro lanera. Nahi baldin baduzu lagunak izango gera. Naski, baina non bizi zara, zenbat urte dituzu. Hemen ondoan bizi naiz eta 9 urte ditut. Hori bai koizidentzia, nik ere 9 urte ditut. Eta lagunak izateari, ba, nahi baldin baduzu, bai.